17 helburu ezarri zituzten 2030ean mundu jasangarri bat edukitzeko. Aurtengo ikasturtean 12. helburua landu dugu, kontsumo eta ekoizpen arduratsua. Helburu hau adibide ezberdinetan ikusi dezakegu. Hala ere, eguneroko erosketak egiteko garaian hondakinen prebentzio eta birziklapena bultzatzeko garaian eta energia eskuratzeko garaian. Kaixo, aurtengoan ere ez dugu aukerarik izango batzeko eta pasadan urtean egin gendun bezala, bideo bitartez erantzungo ditugu zuen galderak. Pasadan urtean ere zinegotzi ezberdinak egon ginean azalpenak ematen, aurten ere horrela egitea erabaki dugu, azkenean gaiaren arabera erantzunak pixa zehatzagoak izan daitezen eta arduradun politikoak eman ditzan. Eta horixe, ez dugu esperantza galduko, zuek aurrez aurre ezagutzeko eta hemen Debako udaleko osoko bilkura areto hontan batzeko eta hurrengoan erantzun guztiak aurrez aurre eman ahal izateko. Ikusi ze karpa jarri digun udaletxea. Guk aurrek horrelako espazioak behar ditugu. Bertan elkartzen gara, jolasten gara, hitz egiten dugu, aurten sorte auki dugu. Ikusten duzuen bezala, karpa garbi eta ondo zaindu dugu. Herrian, karpa gehiago jartzen baldin zenituzten, ondo tratatuko gehiago. Hauek dira gure proposamenak. 12 urte bitarteko aurrentzat leku estali gehiago egokitzea eta ludoteka sustatzea. Euritsu asko izaten dira Euskal Herrian, eta aire libreko instalakuntzen gabezia nabaria izan da. Moldatu zarete Debako frontoian, Itziarko frontoian alako lekuetan. Gabezi horri erantzunez, Debako udalak ahalegin bat egin du. Eta hurrengo urtean, Luzaroko eskolan behin izango dugu estalpea. Aurrerantzean, olako instalakuntza gehiago egitea aurre ikusten dugu. Udalak gure hauen garbiketa egiten du, eta esatea frontoietaz hitz egiten ari garenean, bai Lasturkoa, Aldatx frontoia, Zabalsoro, hauen maiztasunaz garbitzen diela, baina, esatea garrantzitsuena dela bakoitzaren jarrera, ez? Gune hauek ahalik eta garbien mantentzearena, eta horrei eman beharko genioke garrantzia. Nahiz eta udalak bere baliabide guztiak hortan jarri gune hauek ahalik eta garbien edukitzeko. Deban 12-16 urte bitarteko gazteentzat aukera badago gaztelekuan. Baina gabezi bat badago 6-12 urte bitarteko gazteekin. Gabezi horri erantzunez, aurreko legegintzaldian hasi zen, ludoteka egiteko egitasmoa. Eta urte hauetan saiatuko gea erantzuna ematen. Ikasleengan kontzientzia piztea izan da. Horrela, ohiturak aldatu eta hondakinak gutxitzen saiatzeko. Ikastetxean hondakinak berrerabiltzeko gure hamaiketakoak berrerabili ahal diren ontzietan ekartzen ditugu. Gure proposamena arraindegietan eta araterdietan taperrak erabiltzera bultzatu. Berrerabili, birziklatu eta murriztu. 2013an egin zen kanpaina berezi bat tuperraren erabilera bultzatzeko eta bere egunean oso ondo funtzionatu zuen. Egia da aurrera begira ere aztertu daitekeela proposamen hori, baina bien bitartean bakoitzak bere etxeetan edo etxeetan dauzkagun tuperrak ere erabiltzera animatuko nituzke herritar guztiak, bultzada bat emateko zabor gutxiago sortzearen bidean. Bigarren mailakoek urtero ikasten dugu gure herriko ura gure akuiferoetatik datorrela, eta kalitate oso onekoa dela. Bestalde, botigeratutako urak ez digu ziurtatzen kalitate hoberik duenik. Hemen, eskolan, etxean, kalean, iturriko ura edaten dugu. Hau
ateratzen dituztenean iturriko ura edatera. Iaz esan genuen bezala oso planteamendu eta ideia interesgarria iruditzen zaigu, baina esan beharra daukagu aurten agendan ez daukagula gai hori lantzeko, baina aurrera begira bai plantatuko dugula edo mai gainean edukiko dugula. Debako ikastetxean baratza dugu. Gure baratza polita da. Eta gure barazkia. Ederra, ez? Letxuak, zerbak, tipulak eta piperrak. Hau dena lortu dugu gure inguruarekin konpromiso batzuk betetzen ditugulako. Ongarri bezala guk sortutako hondakin organikoekin konposta egin eta erabiltzen dugulako. Udaberri proposamen hauek egiten dizkio. Nekazaritza ekologikoa bultzatzeko. Garaiko bertako produktuei publizitatea egitea kontsumo lokalari eta ekologikoari laguntzeko. Ikusi gure baratza polita, ez? Eta gure barazkiak ederrak, ez? Hau dela lortu dugu konpromiso batzuk hartuta betetzen ditugulako. Ongarri bezala zigorra erabiltzen dugu. Garaian garaiko barazkiak landatzen ditugu. Udazkenean tipula, asa, azalorea eta letxuga. Neguan irazak eta baba txikiak udaberrian. Patata, letxuga, kalabazina eta pipera. Udalari proposamen hauek egiten dizkiogu. Nekazaritza ekologikoa bultzatzea. Bertako eta garaiko barazkien kontsumoa bultzatzeko eta indartzeko publizitatea egitea. Debako udalak egin berri du merkataritza sustatzeko plana. Plan horren baitan aztertzen den puntuetako bat merkatu plaza da. Maiatzetik aurrera adibidez, merkatu plaza puntu bakarrean bilduko dugu, Paseo Estalian, eta merkatu egunak ere izango dira asteazken, ostiral eta larun batetan. Horrela eroisle berriei ere erreferentzi bat emateko, bai egun eta lekuarekiko. Irailetik aurrera ere martxan jarriko da merkatuaren maila eta horrela bakiko dugu herritar, udal eta landa garapen elkartearekin nolako merkatua nahi dugun Deban. Ekoizleeri salmenta erraztu ahal izateko eta gero eta ekoizle gehiago izateko.